Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Galtzerdi, izena, batez ere pluralean erabiltzen da. Oina eta zangoa, osorik, belauneraino edo behealdea bakarrik estaltzen dituen jantzia. Adore sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu galtzerdi hitzarentzat. Galtzeta eta galtzetin. Hainbat hiztegitara jo dugu beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Eide Rodriguezen eta Handik gutxira gaur liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Pentsatu du horrela astia izango duela galtzerdi berriak erosi eta koloredun hauek zakarretara botatzeko.